bigarren gaur, Lizarra klasiko honetan, egia da exigentzia handiko tropela zenutela, baina aurpegi eman dezue, pena, Lukak eraulen eraso dun erasoa, inorrek ez dio jarraitu, eta, esprinten bigarren, baina garaipendik urrun. Bai, azkenean gure rola Luka jarraitza zen, baina murun pixka bat despistatuta harrapatu digu eta erasora joan da, bere karta jokatu ditu eta ondatu erasaio. Gero eraulen justo sartxera gindoa zenean erasora jodu eta guia ezin diogu jarraitu eta gero talde horrekin helmugara arte. Zuek hori bezala, baza bat baino gehiago bazenekaten, baina zen ezun bezala despistean jo dizuek. Bai, hori, azkenean ni eta Mauro euden oso indartsu gaur, eta edo Maureto ni Lukarekin egon behar ginen bai ala bai, zeren genekigun Luka lasterketako indartsuena izango zela, edo indartsuenetako bat, eta hori saiatu gara egiten. Zorion da bigarren postu bat. Eskerrik asko.